Kaixo, arratsaldeon, entzuten didazue? Kaixo, arratsaldeon, entzuten didazue? Arratsalden guztioi eta ongi etorri Vital Open Science 2023 eta azken saio honetara. Hasi baino lehen, berriro bai biok elkartearen partez, bai ondo entzuten da. Bale, esan dudan moduan, hasi baino lehen, eskerrak ematea bai biok elkartearen partez, bai Vital Fundazioaren partez programa honetan parte hartzeagatik, saio hauetara etortzeagatik, eta bueno, azken finean espero dugu zuentzat interesgarriak izatea, eta bueno, nahi baduzue eta gogoak badituzue, zuen ikasleekin praktikan jartzea. Eta, bueno, hasi baino lehen, esan nahi genizun bi gauza. Hasi baino lehenengoa e-mailean esan dizuedan bezala, mesede bat eskatuko dizuegu, da inkesta hori betetzea, programaren ebaluazio inkesta betetzea, azken finean hori guretzat oso lagungarria da zuen iritzia, zuen eskakizunak, zuen iradokizunak ezagutzeko, eta hurrengo urterako Vital Fundazioarekin lan egiten badugu programa berritzailea, interesgarria diseinatzeko, batez ere zuen beharretara adostua, ez? Azken finean hori da gure helburua. Eta beste gauza bat, hori, azken finean hori, nahi baduzue zuen ikasleekin praktikan martxan jartzea edo praktikatzea edozein saio hauekin, edozein praktika hauekin, jakinarazi diezagula eta zuei materiala bidaliko dizuegu, eta nahi baduzue ere zuen ikastetxetara joango gara zuen ikasleekin praktikan jartzeko hori, tailer hauek edo. Beraz, nahi baduzue e-mail bat idatzi eta materiala behar baduzue, laguntza behar baduzue, eskatu eta zuekin egongo gara tailer hauek ematen. Eta bueno, ezer gabe gehiago, hasiko gara azken lantegi honekin, eta gaur egingo duguna izango da laser mikroskopio bat eraiki. Laser mikroskopio bat ez, laser mikroskopio bat da gero. Esku robotiko bat eraiki eta erabili. Eta, bueno, zergatik egingo dugu hau, zeintzuk dira helburuak, praktika honen helburuak? Hurrengoak izango dira. Alde batetik, bai zuei, bai ikasleei, baliabide didaktiko berri bat ematea, nerviosistema, konexio neuronalak eta garuneko funtzionamendua ulertzeko. Baita ere, seinale elektrikoak, bai neuronalak, bai muskularrak, nola transmititzen diren eta nola amplifikatzen diren ikusteko baliabide bat ere, ikusiko dugu nola gure seinaleak, gure barneko seinaleak transmititzen diren esku robotiko batera. Eta, azkenik, tailerraren izena esaten duen moduan, lantegi honetan egingo duguna edo ikasiko duguna izango da esku robotiko bat eraikitzen eta erabiltzen ikasiko dugu, hori da. Eta zergatik uste dugu garrantzitsua dela, azken finean beti esaten dugun moduan, ikasleentzat garrantzitsuena dena da gauzak ikustea, ez? Praktikatzea, praktikan jartzea eta azken finean haiek eraikitzea eskua, haiek ikustean nola erabiltzen den, edozein kontzeptu barneratzeko edo ikasteko oso erabilgarria dela pentsatzen dugu. Azken finean haiek protagonistak direnean, gehiago barneratzen dituzte kontzeptuak, ezta? Beste alde batetik, praktika hau guretzat oso garrantzitsua da, batez ere oso interdisiplinarra delako. Ez dugu bakarrik lantzen biologia edo kasu honetan neurozientzia, ez? Baizik eta segun ze ikuspuntutik lantzen duzun praktika, robotika ere landu dezakegu, teknologia ere landu dezakegu. Beraz, oso interesgarria da praktika hau. Gure kasuan, gure formazioagatik, nire kasuan biokimika naiz eta Ricardo gaur ez dagoena da biologoa,
gure formazioagatik beti lantzen dugu praktika hau neurozientziaren ikuspuntutik, ezta? Azaltzen dugu pizka bat praktikarekin hasi baino lehen nola funtzionatzen duen nerbiosistema. Eta bueno, suposatzen dut, jakingo duzuela, baina azken finean nerbiosistema gure gorputzaren sistemarik garrantzitsuenetako bat da, ez? Azkenean, bera arduratzen da gure erlazio funtzioa koordinatzen. Berak nerbiosistemak detektatzen ditu bai kanpoko inguruneko estimuluak, bai gure gorputzeko edo barneko estimuluak. Detektatzen ditu estimulu horiek, informazioa jasotzen du, informazioa interpretatzen du, eta erantzun aproposak eta zuzenak sortzen ditu, ez? Eta nola dago osatuta? Bueno, bi atal nagusi ditu. Nerbiosistema zentrala, bere funtzioa ikusi alduzuen ez da jasotako informazioa interpretatzea eta erantzunak prestatzea, eta hainbat atal osatzen dute, adibidez garuna, zerebeloa, eta bizkarrezurra, bizkarrezur muina, eta nerbiosistema periferikoa. Eta bere funtzioa da nerbiosistema zentralan garatzen den erantzun hori edo informazioaren prozesamiento hori beste organoetara edatzea. Eta nola edatzen du? Bai gongoiak, bai nerbioak erabiltzen. Eta zein da nerbiosistemaren unitate zelularra edo zelularik garrantzitsuena? Suposatzen dut jakingo duzuela, baina neurona da. Neurona da oso zelula espezializatua. Hori da bere ezaugarririk nagusiena. Eta zein da funtzio hori? Zein da funtzio hori? Azken finean informazioa garraiatzea, informazioa transmititzea eta komunikazioa. Neuronen arteko komunikazioa fundamentala da. Ikusi dezakezuenez, hau irudi bat da, baina neurona beste zelula guztiekin partekatzen ditu atal batzuk, ala nola nukleoa edo bestelako organulu batzuk, ala nola Golgi aparatua, mitokondriak, lisosomak partekatzen ditu. Baina, evoluzioan zehar eta funtzio hori kontuan hartuz, hainbat atal edo egitura garatuz joan da, eta bere morfologia pizka bat arraroagoa da beste zelulekin konparatuz, ez? Gero komentatuko ditugu ezaugarri horiek, morfologiari buruzko ezaugarri arraro horiek, baina kontuan izan behar dugu ezaugarri horiek bere funtzioari lotuta daudela. Zergatik, azken finean esan dugu funtzioaren garrantzitsuena dela komunikazioa, informazioaren transmisioa. Eta beraz, ez dugu ezer egiten neurona bakar batekin. Zer behar dugu neurona guztiak ondo funtzionatzea, ondo komunikatuta egotea, eta neurona sare konplexu bat lortzea, ondo funtzionatzen duena gure informazioa ondo transmititzeko eta nerbiosistemak bere funtzioa ondo betetzeko, ez? Eta, morfologiari bueltatzen, hemen irudi honetan, ikusi dezakezue neuronaren atalik garrantzitsuenak edo espezializatuenak. Ez? Hemen lehenengo neurona presinaptikoan, orain azalduko dut zer den hori, ikusi dezakegu somaren inguruan dendritak, adar labur batzuk dendritak deitzen direnak, eta neuronak bertatik jasotzen dute informazioa, estimuluak bertatik jasotzen dituzte. Informazio horrek neuronan aldaketak eragiten ditu eta informazioa transmititu egiten da edo hedatu egiten da nerbio bulkada bezala aksoia deritzon egitura luze horretatik, ez? Bertatik oso azkar garraiatzen da informazioa eta bukaerako dendritetara bidaltzen da. Informazio hori askatu egiten da eta hurrengo neurona postsinaptikoa informazio hori jasotzen eta berriro transmititzen du. Bertan ikusi dezakegu sinapsia, hitza oso handia, eta hori da komunikazio puntua. Bi neuronen arteko komunikazio puntua sinapsia deitzen da. Ez? Hori nahiko garrantzitsua. Beraz, desberdindu ditzakegu dendritak, aksoia, bi neurona mota desberdin, neurona presinaptikoa eta postsinaptikoa, eta sinapsia, komunikazio tokia. Eta sinapsia, edo komunikazio hori, bi eratakoa izan daiteke. Alde batetik, sinapsi kimikoa.
Sinapsi kimikoak zer gertatzen da? Ba, nerbio bulkada transmititzeko lehenengo neuronak neurotransmisoreak edo sustantzia kimikoak askatu egiten ditu espazio sinaptikora bi neuronen arteko tarte horri, eta hurrengo neurona, bigarren neuronak, neurotransmisorea antzematen du edo harrapatzen du, eta behin aktibatuta neurotransmisore horiek neurona postsinaptikoa aktibatzen dute eta nerbio bulkada ere transmititzen du. Sinapsi kimikoaz gain, zer existitzen da? Sinapsi elektrikoa. Kasu honetan, informazioa ez da neurotransmisore edo sustantzia kimiko bezala transmititzen, baizik eta elektrizitate bezala. Ez? Informazioa elektrizitate bezala transmititu egiten da. Zer gertatzen da? Kasu honetan, informazioaren transmisioa askoz azkarragoa dela. Ez, nerbio bulkada askoz azkarrago transmititzen da eta akzio potentziala edo aldaketak neuronen artean hori nerbio bulkada garraiatzeko askoz azkarragoak dira. Azken finean, adibide honetan oso ondo ikusi dezakegu. Hau adibide oso tipikoa da, bai ikastetxean, bai unibertsitatean erabiltzen den oso adibide tipikoa, eta ikusi dezakegu nola funtzionatzen duen nerbio sistema eta nola jasotzen duen informazioa, nola integratzen duen eta nola erantzuten duen. Hau da, ni bero dagoen zerbait ukitzen badut eta erretzen banaiz, nire atzamarran dauden neurona sentsoralek informazio edo estimulu hori jasoko dute. Bidaliko diote nerbio sistema zentralari, kasu honetan izango da bizkarrezur muinera, bertan informazioa interpretatuko da, ulertuko da, integratuko da, eta erantzuna sortuko da. Eta erantzun hori, neurona motorrei bidaliko zaie, eta gure besoa, kasu honetan, bero horretatik kenduko dugu oso azkar. Zer izan behar dugu kontuan? Komunikazioa oso azkarra dela eta hori da garrantzitsuena, ez? Komunikazioa oso azkar integratzen, prozesatzen eta erantzuna oso azkar ere sortzen dela. Azken finean, gure praktikan ikusiko duguna da besoarekin egiten dugun mugimendu hori erreflejatuta. Beso robotikoan edo gure esku robotikoan. Ez da guztiz horrela, ez dugu besoa mugituko, baizik eta gure eskua itxiko eta irekiko dugu. Hemen ikusten duzuen bezala, gure praktikan, esku robotiko batean islatuta, gure eskura bidaltzen diegun seinaleak ikusiko ditugu. Hau da, gure eskua ixten dugunean, gure esku robotikoa amplifikadore bat erabiliz, seinale hori eta elektrodo batzuk erabiliz, seinale elektriko hori jasoko du, amplifikatu egingo du, eta seinale elektriko edo analogiko hori seinale digital batean bihurtuko du, eta gure beso robotikoa edo gure esku robotikoa, askoz simpleagoa, irudi horretan dagoena baino askoz simpleagoa, itxi edo ireki egingo da. Horrela ikusiko dugu gure seinalen transmisioa bertan islatuta edo erreflejatuta. Hau da azaldu nahi nizuen guztia, azken finean pizka bat jakitea zer ikusiko dugun gure esku robotikoan, pizka bat kontzeptu teorikoak, nahiko errazak, baina zerbait jakiteko, eta orain bai, hasiko gara gure praktikarekin. Hasteko ikusiko duzue zuen poltsetan, jasotako poltsetan, zer nolako materialak erabiliko ditugun. Alde batetik daukagu goma eba, daukagu ere lastoak, daukagu ere zurezko taulatxo bat. Kasu honetan, bidali dizuegu ja zerboa itxatzita eta lapitz hau itxatzita. Pizka bat arraroa geratzen da, baina ulertuko duzue zertarako den. Beraz, daukagu soka zati bat, lastoak, goma eba, taulatxoa, eta soka gure eskua fabrikatzeko. Beste pieza guztiak dituzuenak elektronikoagoak direnak, erabiliko ditugu
gure eskua, gure eskuaren funtzionamendurako, ez? Beraz, hasiko gara gure eskua fabrikatzen eta gero azalduko dizuet zer daukagun pieza elektronikoei begira. Suposatzen dut izango dituzuela ere errotulki bat, uste dut esan nizuela e-mail batean, errotulki bat. Artaziak eta kola zuria edo kola pizka bat luzeagoa ez, gogorragoa. Nik kasu honetan daukat silikona, baina ulertzen dut ez dela oso ohikoa silikona izatea, baina agian pizka bat kostatuko zaizue itxastea lastoak goma ebari, baina itxasten dira. Pizka bat denbora pizka bat luzeagoa irango du prozesua, baina itxatziko dira. Beraz, hasiko gara prozedurarekin. Hemen dauzkazue azalduta pausu guztiak, baina nik zuekin batera egingo ditut. Bale? Beraz, egingo dugun lehen gauza izango da gure goma eba eta errotulkia hartu. Eta zer egingo dugu, txikiak ginen bezala, irudikatuko dugu gure eskua goma eba, atxamarrekin eta guzti, ez? Beraz, nik zuekin egingo dut. A ber, ni eskua nahiko handia daukat. Vale. Irudikatuko dut. Vale. Erakutsiko dizuet. Horrelako zerbait geratuko zaizue. Eta, artaziekin moztu egingo dut nire silueta, nire eskuaren silueta hori. Hau da, txikitan egiten genuen bezala, plastika klasean edo lagunekin jolasten genuen bezala, berdin. A ber. Bale, moztuko dugu. Norbait arazorik badauka edo, mesedez hitz egin idatzi txat horretan, eta nik ikusten dut. Agian pizka bat beranduago erantzungo dizuet, ze transmisioa pizka bat berandu doa, baina ikusten dut eta adi nago, Vale. Oso azkar banoa ere, esan mesedez eta geldiago joango naiz. Vale, eta ni banago. Vale. Hau kenduko dut hemendik. Eta hemen daukat nire eskua. Eta orain zer egingo dugu? Bale, hurrengo pausa zein izango da. Hartuko ditugu gure bi lastoak eta egin behar duguna da zati txikitxoak. Bale? Izan behar ditugu azkenean 24-25. Beraz, trukotxo bat 24 zati izateko. Kontuz, moztun dituzuenean pizka bat gogor daudenez, saltatu egiten dira. Eta agian eroriko zaizue edo saltatu egingo da edo zer. Baina nik egiten dudana da lasto bat hartu, erditik moztu, gero bi zati horiek erditik moztu berriz, hemen, bestea ere erditik, eta orain zati hauek, zati txiki hauek, hirutan moztu, bai? Hiru zati txiki izango ditugu hemendik. Vale? Vale. Hemen badaukat. Eta, behin
lasto batekin bukatzen duzuenean, bestearekin gauza bera egingo duzue. Erditik moztu, berriro ere bizati hauek erditik moztuko ditugu, eta orain txiki hauek hirutan. Agian zatiren bat soberan izango dugu, baina bueno, hobe gehiegi izatea. Vale. Bat kanporatu egin zait. Vale, nik badauzkat. Orduan, 24, 25, aterako dira 24. Eta horiekin nahikoa da. Vale, utziko dizuet segundu batzuk bukatzeko eta jarraituko dugu hori, prozedurarekin. Vale, nahiko erraza da, nahiko erraza da. Agian, zailtasun gehien duen atala orain dator, orain sokarekin egingo dugu lan, eta, bueno, nahiko tente jarri behar dugu. Bueno, orain ez. Oraindik itsatsi behar ditugu lasto hauek gure eskuan. Beraz, suposatzen dut ondo zoazela, bestela mesedez esan, arazoren bat badago, idatzi eta itxarongo dut, ez daukagu presarik, oso ondo goaz, beraz, esan eta astiroago joango naiz. Azkenean horrelako zerbait izango dugu. Ez? Orain itxatziko ditugu lastoak gure atxamarretan, bueno, gure atxamarretan ez, eskurrobotikoaren atxamarretan, artikulazioak balira bezala, ikusten dituzu hemen, gero sokak sartuko ditugu barrutik, itxatziko dugu eskuak zurezko taula honetan, eta arkatz honetara lotuko dugu. Oso tentso, zerboa aktibatuta dagoenean eta giratzen duenean, tiratzeko, tiroi hori emateko eta atxamarrak ixteko. Vale? Gero azalduko dizuet berriro eta jarraituko dugu orain praktikarekin. Beraz, jakiteko non jarri behar ditugu lasto zati txikitxo hauek, zer egingo dugu? Errotulkiarekin atxamarretan markatuko ditugu gure artikulazio puntuak balira bezala, ez? Irudikatiko dugu horrela, 2 puntu hemen, orain erakutsiko dizuet. Ez? Begira, horrela. Atxamar bakoitzean, puntutxo batzuk egingo ditugu, markatzeko non jarriko ditugu lasto zatitxo horiek. Bale? Horrela, atxamar guztietan. Horrela, atxamar guztiekin, 3 edo 4 sartzen dira, behintzat nire atxamarretan, eta horrelako zerbait geratuko zaizu. Horrelako zerbait geratuko zaizue. Eta ez hori bakarrik, baizik eta atxamar bakoitzaren azpian, hemen ikusiko duzuen bezala, hemen ikusten duzue, atxamar bakoitzetik lasto zati bat dagoela hemen behan, ez? Guk ere markatuko ditugu, horrela, 1, 2, 3, 4 eta 5. Vale? 5 marratxo, 1 atxamar bakoitzeko. Barkatu. Vale? Eta orain bai, gure lastotxoak hartuko ditugu eta itxatziko ditugu. Barkatu.
erango dut, pizka bat ur. Ba, nik esan dizuen bezala, silikona daukat, beraz, hau erabiliko dut, nahiko azkar zikatzen delako, eta egia esan, pistolatxo hauek nahiko merkeak dira eta egia oso ondo funtzionatzen dute. Vale, hartuko ditut txikiagoak hemen. Nahiko lerrokatuta jarri behar dituzue, gero, soka horien barrutik sartu behar dugulako, bale? Hemen jarri naiz, ez daukadalako oso kable luzea, eta bestela deskonektatu egingo da. Kenduko entzagun mendik. Urrengoa. Agian, hori, esan dudan moduan, kola zuria erabiliz gero, pizka bat itxaron behar izango duzue. Baina, agian, denbora pizka bat egiteko azalduko dizuet itxaroten dugun bitartean, parte elektronikoa zein atal dituen, bale? Beste bat jarriko dut hemen. Suposatzen dut, arazorik gabe, egiten ari zaretela, beraz, nik jarraitzen dute. Atxamar bat geratzen zait, eta beheko bostak. Nire adibidez, lasto zati batzuk soberan geratuko zaizkit, baina, hobeto. Harriko dut beste bat hemen. Eta beheko bost lastotxo zatiak jarriko ditut. Bale, eta ni bukatu dut. Kenduko dut pizka bat silikona hemendik, beti geratzen direla, hori, hiletxo batzuk. Eta gero soka sartzeko arazoak izan alditut, beraz, kenduko ditut, garbituko dut pizka bat. Eta orain pazientza pizka bat izan beharko dugu, hori, zikatzeko eta gero soka sartzeko. Baina, lortuko duguna hau izango da. Bale? Horrela nik, lasto hauekin hobeto ikusten da, hau baino asko hobeto. Eta konturatzen ari naiz nire eskua oso handia dela. Eta horrela geratuko da. Lasto zatiak, itzatita eta ezaztu behekoak. Batzutan, jendeak ahazten dituela. Eta garrantzitsuak dira gure soka hemendik pasatzeko. Beraz, orain,
itxarongo dugu pizka bat, ea zikatzen zaizuen edo, eta salduko dizuet zer daukagu gure poltsan hori, atal elektronikoak. Ikusiko dituzue hainbat gauza. Alde batetik ikusiko duzue plaka. Egia esan, bi plaka dira, bata da Arduino programa duena barne, ez? Programatuta dago, gure seinalea irakurtzeko eta eskurrobotikora pasatzeko, eta bestea da amplifikadore bat. Goian dagoena da amplifikadorea eta behekoa da Arduino programa daukana. Moodle plataforman, suposatzen dut klabeak izango dituzuela, bestela berriro ere pasatuko dizuet, jarriko dugu Arduino programaren linka desprogramatzen badira, ez da gertatzen, ez da normalean ez da gertatzen bada. Gertatzen bada zuek aukera izateko berriro programatzeko. Oso erreza da programa bat ordenagailutik pendrive batera pasatzen baduzue. Osea, berdin, bale? Azkenean da kopiatu eta listo, eta programatuta dago. Beraz, daukagu amplifikadorea eta Arduinoa eta programarekin, daukago pila edo bateria gure portapilasarekin, hau lotu egiten da eta konektatuta joango da. Zer gehiago daukagu? Daukagu elektrodo batzuk, mota desberdinekoak, bi mota hauek jarri dizkizuegu, niri pertsonalki handiagoak direnak gustatzen zaizkit, baina egia esan biak ondo funtzionatzen dute, ez? Batzutan hauek, txikiagoak direnak, gela botatzea eskatzen dute. Batzutan bai, batzutan ez. Horregatik, nik beti erabiltzen ditut handiak ez dutelako behar. Dauzkagu elektrodoak, plaka, pila, portapilas, eta gero daukagu poltsita honetan beste kabletxo bat, 3 pintza dituena, dauka sarrera bat, eta gero 3 pintza. Bigorri eta beste bat beltza, bale? Gero azalduko dizuet nola erabiliko dugun. Eta gero daukazue poltsita bat, eta poltsa honetan daukazue adaptadore bi, hauek dira serborako. Serboaren atal hau, lapitza duena, arkatza duena itxatzita, kendu alda. Apurtu egiten bada edo zerbait, aldatu alduzue. Eta honetako bat jarri, lapitza, arkatz bat edo zeo zer horrelakoa jarri itxatzita, eta funtzioa bera da. Ikusi alduzuenez, erabiltzen ditugun material guztiak lortzeko oso errazak dira. Eta batez ere oso merkeak. Azken finean ideia da zuen ikasleekin egitea posible izatea, eta haiek 25, 30 bat dira, naiz eta taldeka egin azken finean hori. Merkea ez bada, badakigu ikastetxetarako ez dela posible. Beraz, erabiltzen ditugun materialak hori. Oso errazak lortzeko eta oso merkeak. Espero dut hori, lastoak itxatzita egotea, eta orain zer egingo dugu. Ikusiko duzue daukazuela soka zati luze bat, eta honekin 6 zati egingo ditugu. Zatiak nondik nora joango dira? Joango dira atzamarren goiko partetik honaino, minimo, bale? Ez utzi horrela motzak, pizka bat soberan utzi, bale? Gero nudotxo bat egingo dugu eta hobe da pizka bat soberan eukitzea, bale? Orduan, egin 5, bata atzamar bakoitzeko, eta 6. gero esango dizuet zertarako den. Egingo dugu zatitxoak, eta zer egingo dugu? Lastoaren barnetik pasatu, bale? Eta goiko partean, kola edo silikona puntutxo bat emango dugu, goian itxatzita geratzeko. Orain esango dizuet. Hasiko naiz lasto zatiak eginez. Hemen daukat artazia.
eta Vale, eta hasiko naiz, hori, lastoen barnetik sartzen. Egia da, pazientzia pizka bat izan behar dugula, ze batzutan desilatzatu egiten da, eta baina, bueno, nahiko erraza da, Bestela bustitzen duzue pizkat, eta hori, nahiko errazatu egiten dira. Vale. Hemen daukat lehenengoa, sartuta. Ikusten duzue horrela. Gero egingo duguna da puntatxo hau horrela itsatsi. Vale. Jarraituko dut bigarrenarekin. Nahiko erraz sartzen dira. Eta azkena, pizka bat dago desilatzatuta hemendik, listo. Vale, bigarrena. Vale. Hirugarrena. Pizka bat, atzamarrak hori mugitzen badituzue pizka bat laguntzen duzue soka sartzen. Vale. Hemen. Vale. Hau aldatuko dut, hau hemen jarriko dut. Hau laburragoa da, eta bestela. Vale, hau hemen. Vale, ondo guztia? Vale. Ez dut ezer irakurtzen, beraz, suposatzen dut guztia ondo doara. Vale. Eta sartuko dut azkena. Listo. Nik badaukat prest. Zerako ditut hemen puntatxoak. Vale, eta horrelako zerbait izango duzue. Vale? Hemen puntatxoak kanpotik utzi ditut, orain jaitsiko dut pizka bat, eta goiko partea horrela itzatziko dut silikona pizka batekin, vale? A ber. Vale, ongi orain arte irakurtzen dut hortik, beraz, jarraitzen dugu. Vale. Pizka bat silikona jarriko dut hemen. Itziko gota da. Vale. Jarri dezakezue atzamarraren goiko partean edo atzetik. Baina, bueno, nahi duzuen moduan. Hemen. Itxatzita, a ber, azkenean erreko naizela. Bigarrena. Hirugarrena. Pizka bat gehiago.
ondo. Eta horrela. Hau, erreko naiz azkenean. Pazientzia izateagatik. Bale, uste dut guztiak daudela ondo itxatzita. Ez, hau, berriro egingo dut. Gehiago jarriko dut. Itxarengo dut pizka bat, eta frogatuko dut berriro. Vale. Uy. Vale. Ahí. Señor. Vale. Kenduko ditut hori silikona iletxo hauek sortzen direnak, koñazo bat. Vale. Eta prest. Vale. Vale, orain frogatu dezakezue itxatzita dauden pizka bat tiroitzo txiki bat ematen. Hemen behan, hartu soka zati bakoitza, tiroi bat eman, eta ondo itxatzita egon behar dira, bale? Azken finean, hau egingo du gure esperimentua edo gure praktika, eta beharrezkoa da ondo itxatzita egotea. Ni adibidez, hau, bai, ondo dago. A ber, bai. Bale, orain, saiatu behar gara, nahiko tente geratzen. Ez horrela supertente, baina hori, horrela, bale? Soka zatiak tente egoten. Hartuko ditugu hauek guztiak, eta gure sokaren 6. zatiarekin lotu egingo ditugu, bale? Eskina batekin. Behar dugu beste soka zati hau luzea izatea, bale? Gero erabiliko dugulako lapitzera, arkatzera lotzeko. Bale? Beraz, saiatuko gara soka zati hauek tente egoten, eta lotuko ditugu. A ber, norbait hitz egin duela. Oso interesgarria da. Ai, ze ondo. Bai, guretzat ere oso interesgarria dela pentsatzen dugu. Eta gero funtzionamenduan ikusten duzuenean, nik uste dut gustatuko zaizuela. Eta haiek normalean flipatzen dute. Egia esan gustatzen zaie pilo bat. Beraz, jarraituko dut, egingo dut hemen nudotxo hau. Pare bat nudo egingo ditut. Beste bat egingo dut. Bale, horrelako zerbait ikeratu behar da, bale? 5 sokak lotuta, eta 6. sokarekin, soka zatiarekin, eta hori. 6. zatia nahiko luzea, bale? Eta horrela daukagula, ia bukatuta daukagu, bakarrik geratzen zaigu gure eskua, gure zurezko taulara hori, lotzea, bale? Orduan, behin lortzen duzuen, zer egingo dugu? Kontuan izan behar duguna, gure taulara lotzeko, da atxamarrak kanpoan geratu behar direla, bale? Horrela itxatziko dugu, zerboa guri begira, gorantz, eta gure lastoak ere gorantz, eta horrelako zerbait lortu behar dugu. Aurretik horrela ikusita, eta atzetik horrela, atxamarrak kanpoan geratu behar dira. Bale? Beraz, pizka bat kola, silikona edo daukaguna botako dugu hemen, itxatziko dugu, eta orain bai, ia bukatuta. Bale. Nik jarri dut pizka bat silikona hemen taulan. Eta eskua prest daukat.
Vale? Itxatzita. Eta listo. Vale? Prest daukagu. Orain, zer egingo dugu zati honekin? Vale, zati hau egongo da lotuta gure zerbora. Gure zerbora arkatza erabiltzen. Nola egingo dugu? Nik gehienetan egiten dudana gauza bat da. Zerboa, atal hau, hori, adaptadore hori, arkatza itxatzita dagoen adaptadore hori, giratu egiten du. Vale? Alde batera edo bestera. Normalean ez dakigu ze aldera egingo duen buelta. Beraz, nik egiten dudana da kontuz eta arreta ibiliz frogatzea ze alderantz egiten duen buelta. Hau da, nik hartzen dut eta forzatzen dut. Eta ikusten dut, bale, giratzen du alde honetara. Bale? Nire kasuan, geratzen da goma beruntz, goma egingo du tiroia, gomaren aldea, eta bestea gorantz geratuko da. Beraz, sokatxo zati hau, norantz lotuko dut? Urrunenko atalera. Kasu honetan, gomaren hurbil. Bale? Berriro kolokatuko dut bere itxuran, horrela, horizontalki, eta behin dakidala hau izango da urrunen geratuko den partea, ona lotuko dut horrela nire soka. Vale? Bai nudo bat erabiliz, nudo bat eginez, bai silikona erabiltzen, ni gehienetan lehenengo aldian frogatzen dut nudo batekin, eta ondo badoa, ja silikona jartzen dut eta finkatzen dut. Vale? Garrantzitsua da nahiko finko geratzea, vale? Soka zati hau. Vale? Hilotxo hauek molestatzen zaizue, moztu edo itxatzi edo zerbait. Vale? Baina nahiko tente geratu behar da hau. Atzamarrak tolestu barik, baina tente. Vale? Beraz, jarriko dut, egingo dut nudo bat, eta ea zeran funtzionatzen duen. Probatu dut nudotxo batekin bakarrik. Usteko pizka bat hau ondo ikusteko zuek. Eta horrelako zerbait geratu zait. Vale? Gomaren partera lotuta. Gertatu daiteke zuen zuen arkatza aldrebes egotea, berdin da. Bakarrik begiratu, zein aldetara giratzen duen zerroaren adaptadore hori, eta urrunen dagoen hori aldera lotu soka. Vale? Vale? Horrela daukagula, hasiko gara, funtzionamendua ikusten. Azkenean hau da interesgarriena. Eta bueno, zer daukagu? Hasiko gara, nik hemen dauzkat itxatita, baina berriak jarriko ditut, elektrodoak hartzen eta jartzen. Nola jarriko ditugu elektrodoak? Nik esan dizuen moduan, niri gustatzen zaizkit gehiago handiak, beraz handiak erabiliko ditut, eta 3 beharko ditugu, bale? Beraz, hartuko dugu bat, eta gure besoan, berdin da eskuma edo eskuina, atzeko aldetik, 2 itxatziko ditugu, bale? Bata, goian, eta bestea, pizka bat beruntz, bale? Ia eskuan, bale? Atzeko partean horrela. Berdin dio pizka bat gorantz, pizka bat beruntz, berdin da, bale? Baina atzeko partean 2. Eta gero, eskuari buelta emango diogu, eta eskuan azkena itxatziko dugu. Bale. Horrela. Nik 3 dauzkat
itxatxita. Eta orain zer egingo dugu? Hartuko dugu gure plaka. Eta gure pila eta gure portapilas. Bale? Jarriko dugu pilara lotuta. Ez? Ondo gantzatzen da. Eta ikusiko duzue gure plaka bi sarrera dituela. Handiagoak direnak, bata zilarrezko koloreduna eta bestea beltza, bale? Beltzan sartuko dugu gure pilaren adaptadorea. Bale? Eta ikusiko dugu argitxo berde bat eta argi gorri bat sartzerakoan berriro egingo dut piztu egiten dela. Bale? Piztu egin da. Bale? Bale. Zer egingo dugu orain? Hartuko dugu gure kablea, 3 pintzak dituena, eta gure bi gorriak besoaren beko partean jarriko ditugu, eta beltza dena eskuan jarriko dugu, bale? Beraz, nik gehienetan jartzen ditut lehenik eta behin gorriak direnak, eta gero beltza. Vale? Eta behin, horrela jarrita daukagula, non sartuko dugu? Sartuko dugu pilaren gainean dagoen zulotxo horretan, bale? Horrela paralelo geratuko dira. Vale. Eta ikusiko duzue, sartzerakoan guztiak pizten direla, baina gero matatzen dira. Eta orain, horrela egonda, frogatzen baduzue, eskua ixten eta irekitzen ikusiko duzue hurrengo gauza. Itxiko dut eskua, eta intentsitatea handiagoa denez, argi guztiak piztu egiten dira. Irekitzen dudanean, amatatu egiten dira. Bale? Azken finean, gure seinalea jasotzen dabil, eta gure eskua ixtean, intentsitatea gogorragoa da, eta plaka detektatzen du. Bale? Duen programagatik. Zer falta zaigu? Gure eskua plaka honetara lotzea eta ikustea ia intentsitate hori gure eskuan islatuta ikusten dugun edo ez. Ikusten duzu serboa, edo motortxo hau, 3 kable dituela, bale? Nola jarri behar ditugu? Hemen, plakaren beste aldean, plaka txikia, goiko plaka. Ikusiko duzue, palankatxo bat, hori ez ikutu, eta gero, 3 pintxito, bale? 3 sarrera. Horrela. Hemen, goikoak. Ez dakit ondo ikusten den. Bale? Bertan jarri behar dugu kable hau. Nola jarri behar dugu? Marroia, kanporan. Bale? Marroia, kanpora geratu behar da. Kenduko dut hau. Jarriko dut. Eta orain. Kaia. Bale. A ber, jarriko dut horrela. Batzutan ikusiko duzue, engantzatzen duzuenean, lehenengo aldian jartzen dela zoroa bezala eskua, eta Parkinson duen bezala. Baina, bueno, gero lasaitu egiten da, eta agian egin dut aldrebes, eta jarri dut nudotxoa aldrebes, Frogatuko dut beste aldera, ze uste dut beste aldera dela. Horregatik esan dizuet, hasiera batean, ez jartzeko kola eta frogatzeko. Gero niri gertatu zaidan bezala, ez gertatzeko. Zenik aldrebes jarri dut. Baina, bueno, soltatu dut, egingo dut berriro, eta orain bai. Horrela. A ber, orain, ondo dagoen. Bale, tentsuago jarri behar dut. Bez, hau da, atalik ez zaiena, baina denbora gehien genduko dut. Nik beti eskuarekin lan egiten dudan bitartean, beti deskonektatzen dut, bale? Bestela, zoratu egiten da, bale? Eta ez baduzue nahi, pila edo bateria gastatzea,
jarriko dut oso tente. Pasaden egunean, presentzialki egin genuenean, gauza bera gertatu zitzaigun. Froga desberdinak egin behar izan genituen, eskua... Oi, bez, soltatu zait. Hau ez dago arazorik, Hau soltatzen bada, berriro jarri alduzue. Bale? Beraz, jarriko dut berriro hau. Bale, funtzionatzen du. Eta orain, eskua. Orain bai. Orain hitz egiten du. Kenduko ditut gauzak, orain ondo jarri dut. Eta ikusiko duzue nola funtzionatzen duen. Orain irekita daukat, itziko dut, eta itzi egiten da eskua. Irekitzen dut eta irekitzen da. Izten dut, eta bertan mantentzen da, Begiratu, mantendu egiten da. Azken finean, hori, oso praktika polita da, esperimentua oso bisuala, nire ustez oso ondo ulertzen da zer gertatzen ari den, zer transmititzen ari den eta zer ikusten dugun, eta niretzat ez dakit, nik ez daukat ikasleekin hainbeste esperientzia, baina nik uste dut haientzat oso interesgarria dela, azken finean, hori, horrela ikustea zer gertatzen den gure gorputzan ez, eta hori teknologiarekin ere nahastea zientzia gure gorputzeko ez dakit, funtzionamendua oso interesgarria da. Ez? Zelan zoazte? Funtzionatzen du? Frogatuko dut hemen daukadan beste eskuarekin. Txikitzoa da, agian gehiago ere nabaritu egiten da. Bai, begiratu. Agian horrela jartzen badut, horrela ondo ikusten da. Mantendu egiten da. Bale, ondo ikusten da, ez? Lortu duzue? Nik orain egingo dudana da, nire eskuan, orain ondo dagoela, pizka bat silikona eman bota, ez mugitzeko eta tinko egoteko. Ez? Esan dudan bezala, kenduko dut, deskonektatuko dut plaka, eta orain pizka bat silikona botako dut. Ja, bukatutzat emateko. Bale, horrela. Bale, orain itxatzita dago. Otra vez. Berriro ere sortatu dut. Horrela. Bale, pizkat silikona bota dut. Eta orain ja dago 5. Moztu egingo dut. Hau, polita geratzeko eta listo. Bale, eta badaukagu. Gure eskua. Zelan? Atera da? Eta funtzionatzen dute? Esan bezez, irakurtzen nago, A ver. Azkenean ez da oso praktika luzea, ordu batean egin dugu, eta, bueno, gure ustez, ikastetxean implantatzeko, hori, denborari begira eta materialei begira, nahiko adaptagarria edo moldagarria da, ez? Ez dakit zuen iritzia zein den, baina, bueno, ere, esaten badidazue, super ondo, ze hori. Horrela, jakin izango dugu hurrengorako edo hobekuntzak egiteko edo arazorik badaukazue edo idatzi eta lagunduko dizuet, agian trukotxo bat ahaztu dut esaten edo, baina, bueno, ikusi duzuen moduan ez dauka misteriorik,
irakurriko dut. Vale. Normala da, batzutan zoratu egiten dira. Eta gehienetan, hori, lehenengo altan zoratu egiten dira. Baina, bueno, bestela, saiatu, hori, nik batzutan egiten dudana da deskonektatu pizka bat, denbora pizka bat, edo bestela egiten dudana da lehenago jarri kablea, konektatu kable hau, eta gero lotu elektrodoetara. Vale? Batzutan ordena ere garrantzitsua da. Ez da ezinbestekoa, batzutan gertatzen da, batzutan ez, baina zoratu egiten denean nik hori egiten dut. Gauza ezberdinak frogatu. Vale? Kentzen dut pila, jartzen dut pila, kentzen dut kablea, jartzen dut kablea, lotzen dut elektrodoetara edo ez. Batzutan elektrodoak dira. Agian hiru elektrodoren bat ez du ondo funtzionatzen, aldatzen dut eta gero doa super ondo. Baina, bueno, eta gero da praktikatzea. Osea, azken finean, agian lehenengoa hori ateratzen da pizka bat regular, baina, bueno, gauza guztiak bezala, ez? Da frogatzea, baina, bueno, Parkinsona izatea ere nahiko normala da, esku hauek, gertatzen da pilo bat. Eta, bueno, kontuan izan behar dugu ere, gure zerba, gure motortxo hau, nahiko simplea dela, ez dela marabila bat, azken finean hori bilatzen duguna da, gero zenbat eta merkeagoa izatea, hori, zuek ikastetxantan ikasle pilokin egiteko posible izateko. Eta, bueno, batzutan hori gertatu zaigu berria izatea zerboa edo berria izatea zerbait frogatzea eta ez ibiltzea. Baina, bueno, bai, Parkinsona izatea eta batzutan nahi duten egitea, normala da. Edo agian ez dago oso tenso. Baina, bueno, ikusten dudanez, lortu duzue hori, eskua izatea eta dena funtzionatzen joatea. Itxarongo dut pare bat minutua norbait hitz egiten duen edo zerbait esaten duen, eta bestela praktika honekin bukatu dugu egia esan. Hori, berriro esatea nahi baduzue, hasieran esan dudan bezala, zuen ikasleekin martxan jarri nahi baduzue eta material gehiago behar baduzue, esan, idatzi eta bidaliko dizuegu, eta hori bai, haiekin hori frogatu nahi baduzue eta pentsatzen baduzue gure laguntzarekin hobe aterako dela, esan eta zuen ikastetxetara joango gara eta zuekin egongo gara eta ikasleekin hori egiten. Así que hori, esan, idatzi nire e-mailera eta bueno, adostuko dugu nahi baduzue data bat edo ze material nahi duzuen edo ze posibilitate daukagun, bale? Eta, bueno, berriro ere esatea, mesedez, alba duzue, inkesta edo ebaluazio hori betetzea, hori. Datorren urterako, betetzeko. Osa, betetzeko. Ez, eta, bueno, programa berriak, planteatu alizateko. Zuen beharretara, hori, moldatuta. Eskerrik asko, zure hitzengatik. Oso bisuala, ez da? Bai. Pila bat hurbiltzen naiz kamarara beste pantalla batean ikusten dudalako eta irakurri ez dut ikusten. Baina, bueno, hori, mila esker praktika honetan parte hartzeagatik, baita saio guztietan ere, programa osoan, eta berriro ere, biok elkartearen partez eta Vital Fundazioaren partez, mila esker, guretzat placer bat izan da, eta, bueno, espero dugu gustokoa izatea, izan duzuen, eta hori,
martxan jartzea, eta azken finean ikasleek esango dute, haiek edukiko dute azken hitza, ez? Gustatzen zaien edo ez. Vale? Mila esker. Bueno, agur.